Giza eskubideen egunaren atarian etxeratek zenbait gauza salatu ditu etako presoen egoeraz. Arkaitz Bellonen heriotza adibidez autobus bat eta kutxa automatiko bat erretzeagatik 13 urteko gartzela zigorra betetzera kondenatu eta otsailean Andaluziako espetxean hil zen gaztearen kasua. Bestalde, gaixotasun larriak izan arren aske uzten ez dituzten presoak 9 direla aipatzen du txostenak. Ibon Fernandez Iradi, Ibon Iparragirre eta Aitzol Gogortza kasu. Kode penalak ezartzen dituen eskubideak ez direla errespetatzen azpimarratu dute. Dispersioak eta inkomunikazioak ere ondorio latzak eragin dituztela gogorarazi dute. 36 egunetik behin istripu bat eragin du. Arduraz jokatzea, hitzak eta ekintzak exigitzen dizkiegu alderdiei. Baina ez hori bakarrik, senide izatea gutxi balitz, errepidetara kondenatuak egotea gutxi balitz, gure aurkako jazarpena pairatu behar izan dugu. Asteazkenean etxeratek legebiltzarrean alderdi politikoengana joko du. 463 presoen egoeraren berri eman nahi die alderdiei eta Inigo Urkullu lehendakariarekin ere hitzordua eskatu dute. Etako presoei aplikatzen zaien salbuespen politikarekin amaitu dadin eskatu du etxeratek.